Ongi etorriak osasuntsu eta pozik programara. Gaurkoan gorputzaren detoxifikazio naturalari buruz hitz egingo dugu eta horretarako Ibon Gurrutxaga dugu, gure medikua, ja badaramatza zenbat eta gurekin, eta gaurkoan azalduko diguzu pixka bat gehiago Ibon honi buruz. Horixe da, bai, kaixo. Ja ez dakigu, ez, arratsaldean egunon, eguneko ze momentutan gaude. Baina bai, beti hitz egiten da, ez, gorputzaren detoxifikazioa edo, ez? Bai. Eta, printzipioz, pixaren bitartez, ez, izerdia, ez, badirudi naturaltasunez, ja, detoxifikazio hori egiten dugula. Baina gero baita ere, barau edo ayunoaren moda hori ere badago, ez? Ez dakit, behar dugu laguntzaren bat detoxifikazio hori egiteko edo naturalki egiten dugu? Bueno, gure gorputza edo natura oso jakintxoa da, eta giltzurrunak edo, eta, gure organo guztiak parte hartzen dute detoxifikazio horretan, ez? Orduan, ez dugu laguntza ekstrarik behar detoxifikazio hori egiteko, egin behar duguna da, elikagai orekatuak jan, dieta mediterraneo esaten dena jan, baino ez da beharrezkoa landare edo beste gauzak hartzea detox, edo dieta detox horiek ez dute erakutsi onurarik, baizik eta kalteak askotan, ez? Orduan, gomendatzen dena da, ura edan, elikagai hori dieta mediterraneoa jan, eta esate duzuna barauari buruz, ikusi da azken 5 urte hauetan edo, onura asko dituela, jende talde edo oso handi batean, ez? Diabetesa hobeto kontrola dezakelako, barau hori egitea, baita neuroplastizidadea, hau da, Alzheimerra agertzea edo beste gaixotasun neurodegeneratiboen arriskua jaisten du barau egiteak, baino, gomendatzen dena da beti zure medikuari edo zure medikuari, endokrinari galdetzea hori egiteko, ez? Eta beste gaixotasun kronikoren bat baldin badaukazu, kontu handiz egin eta beti profesional bati galdetu, ez? Edo zure nutrizionistari adibidez. Eta barauari buruz egiten dugunean, barau izan daiteke 24 ordukoa, 8 ordukoa, edo nik zer dakit, ez? Orduan, ze barau mota da onuragarria edo kasu espezifiko bakoitzean bat edo beste egin behar da? Barau mota desberdinak daude, bat 8 orduko baraua, hori askok egiten dugu, ez? Lo egiterakoan, hori da. Baina onurak erakutsi duen baraua, 12 orduko baraua gutxienez egitea da. Hau da, eguneko bazkari bat galtzea edo. Baina barau horretan, barau egiten ari ez dugun momentuan, hau da, beste 8 orduak edo 10 ordu horietan, sartu behar dugu egun osoko kaloria, proteina, mineralak eta bar. Hau ez da, ez du jeitsi behar gure elikagai kantitatea, baizik eta egon behar gara ordu gutxiago jaten. Bale, ulertuta. Eta baita gomendatzen ez dena hauek erabiltza pisua gatzeko adibidez, ez? Eta gero, detoxifikazioari buruz ari garena, zeintzuk dira fruta edo barazki detoxifikatzailenak edo? Esan dizuan moduan, dieta mediterraneo bat jarraitu behar dugu, edo gomendagarria da jarraitzea. Hau da, guk egiten dugun dieta ez, baina gure aitonamonek egiten zuten adibidez, ez? Lekaleak, eta ez dakit, tomatea, barazki asko jan, arraina, ez? Eta detoxifikazioa eragiten duten janariak edo zeintzuk dira, barazkiak gehien bat, zainzuria adibidez, eta baino hori esaten dudana, ez? Ez dugu, orokorren ez dugu detox dietarik behar, ze gure gorputzak jakintxua da eta badaki toksinak kanporatzen, ez? Izerdiaren bitartez, pixaren bitartez, eta bai. Horretarako ere, garrantzitsua da ur dexente edatea, ez? Bai. Gutxi gora bera, beste programaren batean esan dudan moduan, 1,5 litro, 2 litro artean, eta kontuan izan behar dugu baita pertsonaren altuera, pisua,
eta urteko ze garaian gaude, ez? Eta, ez gaixotasun kronikoak ez izatea, edo baten bat baldin badaukagu, baita kontuan izatea guzti hori. Eta gero, loaren kontua, hor baita ere, lo egiten dugunean, detoxifikazio hori ere suertatzen da, ez? Hori ala da, lo desente egin behar dugu? Bueno, gomendagarria da, 7 ordu baino gehiago lo egitea, beti tarte berdinean, ez? 7 esnatzen baldin bagara, gutxi gora bera 11etan sartu, mugikorra hori baino lehenago utzi, gomendio asko daude ondo lo egiteko, eta ikusi dena da, lo edo esaten duguna ziklo zirkadiano bat daukan pertsona, hau da, gauean lo egiten duena eta goizean esna dagoen pertsona bat, bere kortisol zikloa estableagoa da, eta horrek detoxifikazio edo prozesu horietarako laguntzen gaitu, ez? Eta baita, azukre nivelak edo pixkat gehiago orekatzeko, baita gantz gutxiago metatzeko, ez? Metatzen da gure gorputzean, eta bar. Eta gero, adibidez, hori fabriketan gauez eta egiten duten, lan egiten duten pertsonekin, hau da, ziklo horiekin edo ziklo natural horiekin apurtzen duten pertsone edo pertsona talde, arekin ze nolako eraginak daude? Badago estudio edo internazional baten bat erizainekin egina, eta ikusi zuten nola erizainek turnoetan edo ibiltzen diren erizainak bularreko minbizi gehiago, pertsonaietan bularreko minbizi gehiago ikusi dute, ez? Baita, hori, ziklo zirkadiano hori altera daiteke, eta, zer egin dezake, pertsona horiek zer egin dezakete, adibidez, melatonina ikusi da onura batzuk dituela, hori baita aztertzen ari da, ez gaude horretaz hain ziur, baina, azken finean, turno horiek ekiditea hoberena izan behar. Bai, horrekin ez, apurtzea, ez? Gainera hori orokorren gure gizarterako, ez? Eta jarraitzen dugun egunerako da nahiko lioa, baina baita ere osasunerako ditu kalte potentea. Bai, asko, bai. Eta gero ez ditugu aipatu, baina baita ere azukredun edariak, karo, ura bai laguntzen digut detoxifikazio horretan, ez? Baina azukredun edari horiek ez hainbeste, ez? Kontrakoa, igual. Bai, kontrakoa egiten dute, azken finean edarioik azukre asko daukatenez, eragin dezaketena da beheraka izatea, ez? Diarrea modukoak izatea, eta hori esan dudana, ez? Azukre mailetarako nahiko txarrak dira, orduan gomendatzen dena da, ura edatea, infusioren bat, ura daukaten fruituak jatea, ez? Meloia, sagarrak eta bar, eta horiek ez dira gomendagarriak, ez? Beheraka baldin badaukagu edo diarreak baldin baditugu, gomendatzen dena da, farmazietan saltzen dituzten suero modukoak erosten. Ze horiek badukate, minerala, bikarbonatoa, gatza, eta behar den azukrea, eta ez gehiago. Primeran, Ibon, honekin geratuko gara, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai, zuri. Osasun prebentiboan kirol lesioen prebentzioaren garrantzia. Funtsezkoa da jarduera fisikoa modu seguruan egiteko eta epe luzeko osasuna zaintzeko. Hona hemen 4 puntu nagusitan. Lesioen arrisko murriztea eta jarduera etengabean mantentzea. Kirola egiten, lesioak izateko arriskoa beti dago, baina prebentzio neurriekin, beroketa, luzaketak, teknika egokiak, arrisko hori asko murrizten da. Horrela, persona batek etengabe eta segurtasunez jardun dezake etenik gabe eta osasunari kalterik egin gabe. Osasun fisikoa eta errendimendua hobetzea. Lesiorik gabe entrenatzen denean,
muskuluen, artikulazioen eta hezurren osasuna hobetzen da. Horrek kirolarien errendimendu fisikoa optimizatzen du eta baita osasun orokorra ere. Gainera, lesioek kalte kronikoak eragin ditzakete. Horiek saihestuz epe luzerako osasuna babesten da. Errehabilitazioaren eta kostuen saihestea. Lesio bat jasateak osasun kostuak, denbora galerak eta batzutan errehabilitazio luzeak dakarzkie. Prebentzioak denbora eta dirua urrezten laguntzen du eta baita bizitza kalitate hobea mantentzea ere. Motivazio eta kirolarekiko atxikimendua handitzea. Persona batek lesiorik gabe kirola egiteko aukera badu, motibatuta mantentzen da eta jarraikortasuna lortzen du. Lesiorik gabeko esperientziak kirolarekiko gustua sendotzen du eta osasun ohitura iraunkorrak garatzen laguntzen du. Laburbilduz, kirol lesioen prebentzioa ez da soilik mina saihesteko baliagarria, baizik eta jarduera fisiko osasuntsu, seguru eta iraunkorra egiteko ezinbesteko oinarri da. Gaur, elikadura osasuntsuaren inguruan dauden mito eta errealitatei buruz hitz egin behar dut. Sare sozialetan eta eguneroko hizketaldietan askotan entzuten ditugu baizapen batzuk elikadurari buruz, baina ez dira beti egiazkoak. Horregatik oso importantea da jakitea bereizten zer den mitoa eta zer den zientifiko dun errealitatea. Orduan, alde batetik zenbait mitoekin hasiko naiz. Esaten da karbohidratoak txarrak direla eta loditzen dutela. Hau ez da zuzena, baizik eta karbohidratoak gorputzaren energia iturri nagusienetako bat dira. Arazoa da karbohidratoak jatea, arazoa ez da karbohidratoak jatea, baizik eta kalitate txarreko karbohidratoak eta kantitate handitan jatea. Gero bertze mito bat da, zenbat eta proteina gehiagoian eta orduan hobe. Gehiegizko proteina ere kaltegarria izan daiteke eta ez du zertan gehiago muskulu gehiago ematen. Gakoa dago orekan. Gantz guztiak saihestu egin behar dira. Hau ere ez da egia. Gantz osasuntsuak, adibidez, olio birjina, frutu lehorrak, haziak dituzten gantzak oso garrantzitsuak dira gure gorputzarentzat. Eta gainera gure gorputzak ezin ditu sintetizatu gantz batzuk eta elikagai hauetatik lortu behar ditugu. Kaltegarriak diren gantzak, saturatuak eta transak dira. Eta beste bat, zuku naturalak beti osasuntsuak dira. Zukuak frutaren zuntza kentzen dute eta azukre konzentrazioa handitzen dute. Beraz, fruta osoa jatea hobe da. Orduan nola bereiz dezakegu mito bat eta benetako informazioa? Lehenik, kritikoak izan behar dugu eta entzuten dugun informazioa pixka bat analizatu. Modako dietak, mirari produktuak edo osasun promesa azkarreko iragarkiak ez dira fidagarriak. Zientzian, zientzian oinarritutako azalpenak bilatu behar ditugu, ez sensazionalistak edo interes ekonomikoak dituzten iturriak. Eta azkenik, osasun erakunde ofizialak, ala nola osasun mundu erakundeak, Eusko Jaurlaritzaren osasun saila edo nutrizio elkarteak ematen dituzten informazioak egiaztatu behar ditugu. Gero dietista nutrizionisten aholkularitza profesionala ere entzun behar dugu. Eta artikulu edo ikerketa zientifikoetan oinarritutako edukia irakurri behar dugu eta kontutan hartu behar dugu eta ez influencer baten iritzia soilik. Elikadurari buruzko informazioa jasotzean galdera bat egin beharko ginuke gure buruari. Eta da, zein iturritik dator informazio hau eta zertan oinarritzen da. Elikadura osasuntsua ez da beti sinplena, baina mitoen gainetik egia da gure osasunaren aliaturik onena dela. Aurkeztuko dugun ariketa, squat, arrunta edo sentadilla izenekoa da. Oraingoan ingo dugu barrarekin. Barrarekin teknikoagoa da eta mobilitate gehiago beharrezkoa da egiteko.
mobilitaterik ez balin badago, behar bada errazago izaten da goblet posizioan erabiltzea kettlebell edo mankuerna bat. Baina barrarekin egiteko lehenengo gauza. Barraren altuera egon behar da pixka bat klabikularen altueran gutxi gora bera. Gero hartuko dugu eskuen zabalera, sorbaldak baino nahiko urrunago, eta sartuko gara azpian, erabat barruan. Garrantzitsua da, barraz jartzea justo trapezioen atzekaldean, bai? Hemen atzekaldean eta ez lepoan, baizik eta trapezioetan. Orduan, sartzen gara hemen, narabitzen dugu ondo dagoela trapezioetan, minik gabe, eta orain altxatu. Behin altxatu dagoenean, pauso bat atxera, orain hankak pixka bat ireki, ikusi behatza dela pixka bat kanporuz begiratzen, eta orain emar dugu da ukalondoak behera begira, bai, dorsalak estutu hor, fuerte, eta orain ingo dugu belauna jarraitu behar dute bigarren atzari. Eta aldegun gorputza, torsoa eraman dugu alik eta vertikalena. Behera, ikusi belauna nore ikitzen diren, bai, hor, eta orain gora. Alba da, jetxiera kontrolatua, eta igoera, pixka bat, abiadura gehiagorekin. Ariketa hau, normalean, erabiltzen da, basikoen barruan sartuko genuke, gihar asko lantzen duelako, batez ere hanketako giharrak, bai ipurdia, kuadrizesak eta gero ere torsoko muskulatura guztia, kor, sorbaldak eta gorputzezeko iaia gihar guztiak. Orain arnasketa talean jakin dezakegu gure arnasketa 360 gradutan arnastu dezakegula. Gure izterrak edo saietzak irekitzen, gure bularra igotzen, sabela handitzen, bizkarra handitzen, ere bai, mugimendu ezberdinak daude eta. Orduan, pixka bat honekin erlazioa hartzeko, lehen da bizi lurrean jarriko gara, buruz gora, eta jakin dezagun burua zuzen egon behar dela. Bestelaz, arnasketa konpentsazioak sartu daitezkela. Orduan, horretarako edo luzatu eskuekin burua, edo hola gelditzen bazaigu kuxina jarriko dugu. Tiroi pixka bat egin dezakegu. Erretrobertsioa ere sartu. Gure lunbarreak ahalik eta zuzen egon daitezen. Eta begiak itxiko ditugu, eskuak saietzetan jarrita, eta arnasketa txikiak egin ditzakegu. Ikus dezakegu, sudurretik hartuko dugula arnasa eta ahotik botako dugula. Orduan, 5 edo 6 aldiz egin dezakegu arnasketa. Eta behatuko dugu nola gure saietzak irekitzen diren, edota sabela igotzen den. Egin ezazue eskuen aldaketa ikusteko, zue gorputza nola mugitzen den arnasketarekin. Esan dudana, 360 gradu mugitzen da gure gorputza arnasterakoan. Honekin, 5 edo 6 arnasketa egin dezakegu eta jakin ezazue azkeneko momentuan 4 segundutan edo 5 segundutan gehienez arnastuko dugula sudurretik eta arnasa bota bikoitzean. 8 edo 9 segundutan. Orduan, hasiko gara arnasketarekin.
ikusi nola botatzen den botatzerakoan arnasa gure gorputza leuntzen dena. Bueno, hasiko gara esaten zeintzuk izan daitezken delegatze horren oztopoak edo oztopo psikologikoak. Funtsezko 3 esaten alditut orain momentu honetan, bata da ez naizela fidatzen, besteek ongi egingo dutela, bai, bakarrik uste dut nik bakarrik ongi egingo dudala. Beste bat da kontrola galtzea, ez baldin banago ni gainean ez daukat kontrolik ekintza edo zeregin honen gain. Eta 3. da denbora, ez? Egia da, askotan batek gauzak egiten dakienean, azkarragoa eta errazagoa dela bat egitea, bai, norberak egitea, baina ez baldin badugu delegatzen, besteek ere ez dute ikasiko, eta orduan beti hori gure gain egonen da. Zer egin daiteke? Bueno, zereginak ongi definitu eta ongi jakin zeintzuk diren. Jakin behar dugu oso ongi, zer egin dezaken pertsona batek eta zer beste batek, ze kompetentzia, baliabide edo gaitasun dituzten besteek. Komunikazioa argia izatea, ez? Esatea zuzenean zer nahi dudan zutaz eta nola nahi dudan. Kontrola ere egon daiteke, baina bestelako kontrol mota bat, ez? Supervisioa esaten dena. Ez horren beste, hain direktiboa edo hain esatea egin hau eta horren egin bestea eta ez dakit zer, baizik, bueno, lan hau ematen dizut, eta nik kontrolatuko dut lana ateratzen dela. Eta bukaeran, bai, refortzu positibo bat egin behar diegu bai gure buruari eta bai bestei ere bai, ez? Ikustaraztea nola agertu den, osea, nola lortu dugun gure helburua, bai, taldean nola delegatze hori edo lan banaketa hori oso funtzionala izan den, lan karga jaitsi zaigun guztioi, eta beraz lan mentala edo karga mentala ere bai jaitsi izan den, eta lana hobeto eta egokiago egin izan dugula, ze gainera denok dauzkagu gure baliabideak edo gure gaitasunak mugatuak, eta agian nik egiten ez dakidana edo ezin dudana egin, beste batek askoz hobeto egiten ahal du, eta bueno, errekonozimendu hori oso polita da bai bestearekiko eta baita norberarekiko, ze perfekzionismo hori edo exigentzia hori jaitsiko dugu. Gainera horrela, lan karga murrizteaz gain eta karga mentala murrizteaz gain, claro, horrek ondorio bat izango du, eta da arreta mantentzeko gaitasun gehiago izango dudala, kontzentratzeko, nire gaitasunak askoz ere hobeto garatzeko, eta esaten dena erretzea, ez, burnota esaten dena, hori jeistea azkenean karga mental gutxiago baldin baduzu, lanean edo beste zeregin batean erretzea, probabilitate hori jaitsiko da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.